14 gizon emakumeek osatzen dugu Zizurkilgo EH Bilduren zerrenda. Adin ezberdinetakoak, ikasketa eta formazio ezberdinetakoak, auzo ezberdinetakoak, gauza batek elkartzen gaitu. Zizurkilen bizi gara guztiok eta jola digu bizi garen herriak. Administrari, zerbitzari, irakasle, fabrikako langile, ikerlari, informatikari, zizurkildarrak izateak bat egiten gaitu. Zizurkil hobe bat eraikitzeko nahiak. Okerri gabe esan dezakegu, gurea dela osorik zizurkildarrek osatutako zerrenda bakarra. Izan ere, hau ez da gure irabazbidea, hau gure herria da. Guraso elkartean, kirol elkartean, elkarte gastronomikoan, gazte asanbladan, festa batzordean, borondatez herrigintzan aritzea ez da berria zerrenda honetan gaudenontzat. Eta udalean bakoitzak dakigun hortatik laguntzeko borondatea daukagu. Ez gara ezereztik hasten. Taldean bada aurreko udal gobernuan egon den jendea. Baina aldi berean bagaude jende berria ere, ideia eta indar berriekin. Eta bidea markatuta dugu herri programan. Herritarrekin landu den herri programa. Kulturan, Aiztondoko helduen liburutegia egingo da, eta honela, Atxulondo kulturetxe birmoldatukoa. Eta nola ez, orain arte bezala, herritarrekin osatuko dugu kultur programazioa. Hezkuntzan, 3 ikastetxeen arteko elkarlanean sakonduko deu, herri parekide eta euskaldunago bat izateko lan egiten jarraitzeko. Gizarte politikak lehentasun izango ditugu, Jaurlaritzak bermatzen ez duen finantziazioa bermatuz. Eta Zizurkilko elikagai bankua indartuz. Hirigintzan, Zizurkilgoian etxebizitza proiektua eta plazaren eraberritzea gauzatuko ditugu. Estalpea egingo dugu Joxearregi plazan. Eta aurparkeak konpontzen jarraituko dugu. Ekonomian, zorra erdira jaitsi ondoren, udaleko diru kontuak etxekoak bezala zaintzen jarraituko dugu. Eta zerga politikan gehien duenari gehiago ordainareziko diogu. Hain zuzen, zerga arloko laguntza bidez, helbarrenan merkataritza sustatzen saiatuko gara. Kirol arloan, azpiegiturak sendotzeko eta kirol elkarteekin elkarlanean jarraituko dugu eta gaztediari lotuta, gazteen batzorde bat sortzen saiatuko gara eta gaztezulo indartuko dugu. Aipatu ditugunak, herri programa horretako puntu batzuk soilik dira. Ikusten duzue, bidea argi daukagula. Eta bidea nola egin ere bai, Zizurkildarrekin egin behar dugu noski. Orain arte ibili garen batzorde eta taldetan egiten genuen bezala. Horretarako legealdi honetan, irekitako komunikazio eta parte hartze kanalak sendetuko ditugu. Zizurkildarrei lan zintzoa agintzen diegu eta eskua luzatu ere bai. Jarrai ezagun elkarrekin Zizurkil berritzen.